Elikagaien jatorria. Gaur egun, hazten ditugun elikagai gehienak nekazaritza eta abeltzaintza ustiategitik datozkigu. Beste batzuk, arrainak, zuzenean lortzen dira. Hauek dira elikagaiak ekoizteko hiru metodo nagusiak. Nekazaritza. Gurean gehien bat intentsiboa da. Nekazaritza produktuen eskaera handikari eutsi beharrak aginduta. Nekazaritza intentsiboan baliabide asko erabiltzen dira landatutako hektarea bakoitzeko produktibitatea handiagotzearren. Ugariak dira, pestizidak eta ongarri kimikoak erabiltzen dira. Abeltzaintza. Nekazaritzan bezala, abeltzaintzan ere ekoizpen intentsiboa nagusitu da. Abeltzaintza eredu horretan hazienda handiak hartzen dira pabilioetan, eta nekazaritzako edo abeltzaintzako ondarrekin egindako pentsuak ematen zaizkie jateko. Pentsuek hormonak eta antibiotikoak ere badituzte, abereak arinago eta gaixotasunetik gabe has daitezen. Arrantza. Gaur egun jaten ditugun arrainen herena akuikulturaren bitartez ekoiztitakoak dira. Gizakiak uretako hainbat espezie hartzea lortu baitu merkaturatzeko. Aztegietako arrainak ere pentsuz diseintzen dira. Elikagaiak kontserbatzeko erak. Elikagai gehienak hondatu egiten dira. Horretarako kontserbatzeko erak erabiltzen dira. Oztu. Elikagaiak oztu naiz izoztu egin daitezke. Lehen kasuan, 2 eta 7 graduen bitarteraino ozten dira. Temperatura tarte horretan zenbait elikagaiak orduak edo egunak iraun baitetzakete onik. Barazkiak esaterako 2-7 egun kontserbatzen dira oztua. Izoztea elikagaiak pizkanaka oztean datza, harik eta -20 graduko temperatura iritsi arte. Elikagaia zer motatakoa den, laburrago edo luzeago iraungo du horrela kontserbatua. Barazki izoztuak adibidez, 12 eta 18 hilabete hartan kontserba daitezke. Beroa. Beroa aplikatuz, elikagaiak pasteurizatu edo esterilizatu egiten dira. Pasteurizatzeko elikagaiak temperatura 80 graduko oraino igorazten da, mikroorganismoak deuseztatzeko adina denbora. Ondoren, oztuta gorde behar dira. Hori egiten da adibidez esne pasteurizatuaren kasuan. Esterilizatzeko elikagaiak are temperatura altuagoan berotzen dira. Egoera horretara iritsita propietate batzuk ez diralako galtzen. Esnea esterilizatu ere egin daiteke. Elikagaiak deshidratatzeko ahalik eta gehien gutxitzen da haien ur edukia. Modu naturalean egin daiteke, egozkariaren kasuan adibidez, edo beroa aplikatuta esate baterako patata purea deshidratatzeko. Gehigarriak. Gehigarriak elikagai eranzten zaizkien, baina horien nutrizio balia murrizten ez duten sustantziak dira. Gaur egun erabiltzen diren gehigarrien artean, nabarmentzekoak dira kontserbatzaileak elikagaien hondatzea galarazteaz gain luzeago iraunarazten baitite. Elikagaiak merkaturatzeko prozesua. Merkaturatzeko elikagaiak ez dira bakarrik kontserbatzen. Ontziratu, garraiatu eta biltegiratu ere egiten dira. Teknologia erabiltzen da erosteko moduan jakiak egiteko. Ontziaraztea produktua izteko eta maiz, babesteko modu bat da, mikroorganismoetatik, intsektuetatik eta airea zein ezetatik salbu gordeta. Mota askoetako ontziak daude. Beirazko poteak, paperezko bildukiak, plastikozko ontziak, metalezko potak eta abar. Elikagai ontziratuek etiketa bat izan behar dute. Jakiak garraiatzen eta biltegiratzean kontuan hartu behar da elikagaiak temperatura, eza eta isolamendu egoera egokiak behar dituztela. Banaketa guneetan zein saltokietan ere higiene egoerak egokia izan behar du. Adibidez, elikagaiak apaletan jarriko dira. Hozkailuak ez dira gainezka beteko. Lokala garbia izango da eta bertan lan egiten dutenak ere txukunak. Elikagaiak erosi aurretik, komeni da planifikazio bat egitea. Honako hauek gogoan izan da. Zenbat jakinde izango garen, zer kantitate prestatuko dugun, zenbat jaki gorde dezakegun etxean, eta zenbat irauten duten erositako ditugun elikagaiek. Erosten ditugun elikagaiok ontziratu guztiek informazioa adierazten duten etiketa bat izan behar dute. Ontziaren buruko elikagaiaren izena. Marka komertziala, edo dagokien erregistroan agiri den izena. Fabrikatzailearen izena. Osasun erregistroko zenbakia. Osagaiak, produktua prestatzeko erabili diren elikagaiak. Erantzi zaizkion gehigarriak.
direla kontserbatzaileak, naiz kolorearen indartzaileak edo bestelakoak. Produktuaren pisua eta volumena. Pisu garbia produktuak ontzirik gabe duen pisua da. Produktuak kontserbatzeko era, berezko ezaugarriak gales ditzan. Iraungitze data, hotz, noiz arte den jangarria.